Munduko Bankuaren ikurra geri da egunotan bek erakusta zokako atarian Barakaldon 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Nazioarteko hainbat erakunde pribatu eta publiko elkartu dira eta klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzen dabiltza. Azalpenak baina errealitateak baino ponposoagoa dirudi. Protestengatik ez balitz, inor gutxik esango luke, Itzal erraldoiko erakunde baten jarduera bat garatzen ari dela bertan. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan klima larrialdia izpide. Aste hon abiatu da Munduko Bankuaren kongresua, bilerako ateak goizeko 8:00 irekiztuzten atzo eta ordurako zuten protesta deituta Euskal Herriko Eskubide Sozialen Gutunak, Euskal Herriak Kapitalari Plantok eta Jauzi Ekosozialak, hainbat eragile sozialen babesa jaso zutelarik ere. Haien izenean mintzatu zen Alaitz Arroita Jauregin eta garbiketa berdea egotzi zien goi bileran bildutako erakundei eta enpresei. Gaur gurean berriz, zapera honi heltzeko kameraren beste aldean dugun Alaitz Ajuriagerra, Jauzi Ekosozialeko kidean. Eguerdion, Alaitz. Eguerdion. Tira ba, hasteko hartu ez denarentzat konta iguzu, Alaitz, zer da egunotan Barakaldoko beken jasotzen ari dena? Nik uste klima larrialdiari aurre egiteko negozio nitxo berri bat saltzera etorri direla, tekno-optimismoan oinarritutako soluzioak ematera, eta lobby energetikoen eta elite ekonomikoen artean negozioak egitera, horrela simple azalduta horretara etorri dira, Justo, beraiek izan direnean, krisi honetara ekarri gaituzten erantzule nagusinetariko batzuk, eta ikusten dugu, soluzioa ezin dela etorri teknologiaren aldetik bakarrik, eta bestelako eredu eta politika publikoak behar ditugula. Bai ez, izan ere sortu zutenetik Munduko Bankuak lapurretak, txirotze prozesuak eta klima larrialdiaren eragileak finantzatu dituela salatu zenuten atzo, hortatik dator garbiketa berdearen kontzeptu hori. Hori da, ezin duguna ahaztu da, Munduko Bankua FMI-arekin batera sortu zela 40. hamarkadan, beraien oinarria edo helburua da pizkat estatu batuetako eredu kapitalista hegemoniko hori jarraitzea, eta hori lortzeko enpresa transnazionalan bitartez eta lurraldetako desjabetza eta probetze prozesuen bitartez ahalbidetzen dute, eta ekartzen diguten soluzioak bide beretik jarraitzeko asmoa dutela uste dugu, eta uste dute bestelako, lehen esan bezala, bestelako alternatiba batzuk behar ditugula. Gainera, Euskal Ordezkariei erreparatuta, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburuak ere hartu zuen hitza atzoko egunean, aparte Iberdrolak atzo ere bertan jakinarazi zuen Munduko Bankuak 128 milioi euroko mailegu bat eman diola bere konpainia batin. Aurretik aipatu dituzun guzti horien Euskal Argazkia litzateke hau? Bai, guztiz eta ikusten ari gara ere bai, nola gaur egun gure Eusko Jaurlaritzak ere bultzatzen dituen politika neoliberal horiek, makroproiektuak bideratzera eta jendartea sorpetzera bideratuta dauela, eta bide berretik jarraitzen dute eta bertelako politika batzuk behar ditugu aldarrikatzen dugu. Bai, ez gainera justu orain hauteskunden bueltan gabiltzala entzuten ditugu hainbat eta hainbat agintari, gai klima larrialdiaz eta gai hauen bueltaz hitz egiten eta gero zerrelako neurriak hartzen diren, ezta? Guzti hau salatzen bazabiltzate egunotan, atzo ikusi genituen irudiak bilkuren atarian, gaurko ere hainbat deialdi egin dituzu eta tartean bada Zazpiterrietan manifestazioa Bilboko plaza eliptikotik abiatuko dena. Zein da hor jendari zabaldu gura diozuen mezu nagusia edo zer arrisku dakartzate Munduko Bankuarena bezalako estrategiek? Guk esaten duguna da, krisi ekosozial baten barne edo bizi garela, edo badaukagula horrelako krisi bat. Badirudi, krisien hizkoitzak, hainbat krisi bizitzen ari gara gizarte mailan,
eta krisi ekosoziala ari garenean ez du izan nahi, hau da, krisi ekologikoa bakarrik denik, bai? Bestelako krisi guztiek ere gurutzatuta daudela. Eta orduan erantzunak ere bateratuak eta erantzun integratuak izan behar direla. Eta beraz, gaur egun eta gure herrian badaude hainbat eragile txiki, bakoitza bere aniztasunetik eta txikitasunetik lanean, bai gerren aurkako plataformak, mugimendu feministak bultzatzen dituen zaintza krisiak eta bestelako krisiak, danak ikuspegi global batetik, sistemiko batetik begiratu behar ditugula eta erantzuna alkarrekin eman behar digula, ez? Eta aliantza garaia dela, denen artean batzea eta horrelako lobi handiei aurre egitea dagokigula guri, eta soluzioa gure egandik etorriko dela, eta ez elite ekonomikoen aldetikan, bai. Eta horretarako parada beraz, gaur arratsaldean Zazpierrietan Bilbon, beraz informazionekin eta deialdia herritarrei zabalduta hemen utzi behar dugu konexioa alaitz, mila esker gurekin tarta hartzarren hurrengora arte. Bai, eskerrik asko zuei gonbitagatik, mila esker. Gai berari heltzeko Hernanin dugu Udane Arbeo kazetaria. Eguerdion Udane. Eguerdion guztioi. Karbono emisioen 23% bakarri daudela zergapetuta azaldu dute Munduko Bankuaren bilera horretan beken. Bien bitartean, aurkakuek aparkalekuko sarrera itxi zuten atzoko egunean, protesta aipatu dugun bezala ez, protesta gehiago ere badaude deituta, zer informazio gehiago dugu bilkura hortaz, Udane? Bai, alaxe da aurrerago ere aipatu duzue, baina nazioarteko hainbat erakunde publiko eta pribatu Barakaldon elkartu dira klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzeko. Eta lehenengo egunean mahai inguru nagusian isurien inguruan aritu ziren, hain justu zuk esan bezala isurien karbono, isurien salerosketa eskubideen inguruan jardun zuten, eta Munduko Bankuak haien inguruko azterketa bat eskatu du. Bien bitartean ikerlanaren arabera, egun munduan sortzen diren isurien 23% bakarri daude zergapetuta, eta duela 20 urte aldiz 7% baino ez zeuden. Testuinguru honetan, aipatu bezala, protestak egiten ari dira egunotan Bizkaian eta Barakaldon bertan baita ere, eta gaur arratsaldean aipatu bezala 7:30 manifestazioa egingo dute Bilboko plaza eliptikotik abiatuta zuen kolapsoa edota zuen negozia gure kolapsoa lelopean eta trantsizio ekosozialaren aldeko manifestazioa egingo dute Bilbon. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu zuen iragan ostiralean, gainerako erakundeekin eta sektorearekin abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertzeko zein neurri hartu dituzte Udane? Bai, alaxe da, lehorteak eta klima aldaketak lehen sektorean izan ditzakeen ondorioak aztertu zituzten, une zaiak bizitzen ari baitira, lehen gaien igoera dela edota azken hilabetetan izan den ur faltagatik. Testuinguru horretan, zuk esan bezala, proposamenak eta neurriak hartu zituzten besteak beste eraginkorrean ureztatzeko eta animalientzako bazka ekoizpena handitzeko eta autokontsumoa sustatzeko neurriak. Ikus ditzagun. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu du. Aurre ikuspenek sektoreari aurre hartza eta laguntza eskatzen dutelako.
Lehorteak eta klimaldaketak lehen sektoran izan ditzaketen ondoriok aztertu dituzte. Unezaiak bizi baitituzte lehen gaien prezioan igoeragatik eta azken hilabetetako urfaltagatik. Uzta txikiago dago eta alde batetik belar gutxiago jaso da, batez ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zertxo bait gehiago, eta abereen elikadura zaila izango da eta gaina prezioak gora egin du. Lehorteak oraingoz euskal gizarte osoari eraginez badio ere gogor jotzen ditu nekazaritza eta abeltzaintzako profesionalak. Testuinguru horretan kanpoan erositako bazkaren menpekotasuna txikitzeko eta laboreak ahalik eta modurik eraginkorrenan ureztatzeko beharra dagoela nabarmendu dute ordezkariek eta neurriak adostu dituzte horretarako. Bada animalientzako bazka ekoizpen handitu egingo da eta autokontsumoa sustatu. Aberek behar duten elikadura bertan neurri batean ere martxan jartzea eta horrek suposatzen du gauza desberdinak egin ahal izatea. Ur hornidurari erreparatuz gero uraren Euskal Agentziak txosten batean adierazi duenez egungo egoera duela urtebete baino txarragoa da. Naiz eta betetze maila 70%tik gorakoa den Euskal Autonomia Erkidegoko urtegietan. Larrialdi neurririk hartzera eramaten ez duen egoera bat bada ere, kontuan hartu behar da joera horrek jada ekosistemetan duen eragina. Ildo horretan ekimen sorta bat planteatu da. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar dirala, eta ditugun galderak baita ere, gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Horrela ur faltak ganaduaren elikaduran eta baratzen mantentzen eragin ditzaken arazoak arintzen lagundu nahi da. Konexioarekin bukatzeko berriz, aipatu beharra daukagu nola Urnietako eta Hernaniko alkateek eta Ereinotzuko ordezkariak eskatuten Gipuzkoako Foru Aldundiarekin bilera bat egiteko nahi duten Ereinotzuko eta Pagoagako inguruneak hondamendi eremu izendatu itzatela joan den asteburuko euriteek egindako kalteengatik. Izan ere Nafarroako mendialdean ez ezik ingurune horretako zenbait bide eta basertan ere eurijasa handiak izan zirela adierazi dute ez da udane? Alaxea, Nafarroari dagokionez, hondamendi eremuaren izendapena eskatzeaz gain, gaurko Nafarroako gobernu bilera hainbat diru laguntza onar ditzakete, hain justu berarentzat, Aranorentzat eta Lesakarentzat. Bestalde, Gipuzkoan ere kalte handiak sortu zituen asteburuan izandako euri jasek eta Ereinotzu, Hernani eta Urnietako udalerriek ere hondamendi eremu izendatzeko eskatuko diote Gipuzkoako Foru Aldundiari. Une honetan Hernaniko Fagoiaga auzoan aurkitzen gara, atzekaldean ikus dezakezue ibaia nahiko lasai dagoela une honetan, baina kalteak, asteburuko kalteak ere ikus ditzakegu. Izan ere emanatzean enbor bat zuhaitz bat erorita dago Ereinotzutik, goikaldetik etorri da, goikaldean dagoen auzotik ibaiak barrena ekarri du honaino, eta bertako herritar batek aipatu digu asteburuko eurien ondorioz, ibaiak hemenatzen dagoen irla hau ere estali zuela eta ura goraino izan zutela hemen bertan. Ibai bazterrak ere lokaztuta eta janda ikusten ditugu eta adarrez. Gai hau ere udanen, eskerrik asko informazio honegatik, hemen utzi behar dugu konexioan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mi esker zuei. Protestak izan ditugu izpide gaur eta orain lan gatazkei erreparatuko diegu, izan ere 78 greba egun egin dituzte Bizkaiko zahar etxeetako elako langileek eta atzo izan lortu zuten akordioa patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Horrela Gipuzkoan UGTek gutxiengoan lortutako hitzarmena baino hobea erdietsi dutela azpimarratu zuenelak. Atzo eguerdian Bilbon egindako agerraldian elarekin batera, UGT sindikatuak ere sinatu du akordioa. Erresidentziak! Borroka! Erresidentziak! Borroka!
Eta zahar egoitzez, Zela eta Lab sindikatuek Arabako zahar egoitzetan lehenengo greba eguna egin dute aste artean. Sindikatuek Arabako lehen hitzarmena negoziatzean eta sinatzea txikitzen dute. Era berean, Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak duinak izatea eskatu dute. Hala, bigarren lanuzte eguna dute gaurkoa. Ela eta Lab sindikatuek bi greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak, eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute. Nahi duguna da gure Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa, Azken finean langile hauek 1.782 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Ordune nahi duguna da haien ekiparazioa, Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Ekin lotuta ere, astelenarekin abiatu zuten gaude eta Gorabide zaintza zerbitzuen elkarteek astebeteko greba. Goiz honetan protesta egin dute Bilbon eta halaxe jaso du Aiara Durreta lankideak haien ahotsa. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektoria ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak, oindala urtiek, eta ez da boni buelta emoteko inolako proposamenik euren aldetik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti izaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin bat. Aipatu berri duguna ez da goiz honetan Bilbon jazo den protesta bakarra. Ela Komisiones Obreras Lab eta SK sindikatuek gaurko eta biharko grebara deitu dituzte Bizkaiko esku hartze sozialeko beharginak. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, langileek aurrera pauso bat ematea erabaki duten, osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko. Duinak, soldata duinak, IPC behintzat sustatzea eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena edo. Bai, daroagu 20 maila negoziazio aldetik eta patronalea hor dau nahiko geldi eta ez dau interesik. Akordio historikoa da lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Komisiones eta SK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu, behingoz, bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela esku hartze soziala osatzen dugun langileekin
hitz egiten. Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta bueno, borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pilo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat. Azken finean protesta guzti hauek hauteskunde kanpaina erdian gertatzen ari dira, eragina ere izateko asmoaz, izan ere geroz eta gutxiago falta da iganderako, alderdiak azken txanpan murgilduak daude, eta hori nabaritzen hasia da haien diskurtsoetan erne beraz azkenetara. Ematen diren pausuak aurrera pausuak izatea, soilik horrela bermatuko dugu eta eskubide gehiago izango dugu eta komunitate gehiago izango dugu eta askatasun gehiago izango dugu eta etorkizun gehiago izango dugu. Hori bakarrik posible izango da Euskal Herria gehiago, Euskal Herria bildu gehiago balin badaukagu. Guk ardura hartu dugu, guk aurrera egin dugu, zailtasunak zailtasun, udaletxeak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritza aurrera batera egin dugu. Eta aurrera egingo diogu, hiria hasteari amaiera emateko, eta konpaktuagoa eta berdeagoa izateko. La historia no puede tener como final el que los malos, los asesinos, los verdugos triunfen sobre los buenos. Kalitatezko enpleguak sustatzeko, teknologi enpresak, enpresa iraunkorrak. Besteak beste Bilbo hiriko makila eskuratzeko lehian diren hautagaiekin izan da 11 telebista gai ezberdinen bueltan solasean, tartean azpiegituren inguruan galdetu diegu abiadura handiko trenetik Artxandako zabortegira Erne erantzunei. Eta emisio basuko guneak esartzen badira Bilbon, ez da izango aldaketa klimatikoaren legeak esaten duelako, baizik eta emergentzia klimatikoa behartzen gaituelako. Onartuta zegoen kale nagusiaren lehen zati hori oinezkoentzat izatea eta alkateak ezetza mandu, ezetza gindu du eta ez da egin. Edo hor dugu metroko 4. linea gora eta bera, eta badirudi aurreraz duela egiten, eta hor zorrotzan ondokan geltokia. Argi daukagu, oinezkoentzako gero eta eremu gehiago euki behar dugula, eta geure asmoetan hori barnean daukagu, hor dauz momentu honetan Bilbon dauzkagun hainbeste obra desberdinak, Maria Díaz de Haro, Rodríguez Arias. Eta konturatu ginen, mugikortasuna eta osasuna oso lotura estua zeukaten. Eta ondo kudeatzen bagenuen mugikortasuna, bizikalitatea hobetuz joango zela, ez? Bidegorriak interkonektatuak esaten dugunean da, auzo guztiak interkonektatuak egotea, eta seguruak oso garrantzitsua da. Ze batzutan gertatzen zaigu, ez? Auzo batzuetan baude bidegorri zatitxoak, baina ez dakigu zertara, edo nora eramaten duten. Ez da bakarrik arazoa dugula batzutan, ez nola moldatu hiria. Baizik aukera ditugunean ere, ematen du hori ez dela lehentasun bat. Geure asmoa izango da, gero eta bidegorri gehiago ikutzea, hor dago adibidez, Getxo eta Bilbaon artean egingo dan bidegorria, baita ere beste margenetik Barakaldogaz eukiko dugun loturea, eta baita ere daukagun bizikleten zerbitzua. Nik uste bizikleten zerbitzua oso ona dela, zainduin behar da, baita ere beste alde batetik, baina... Fokoa orain jarri behar dela, hori abandon lurperatuta, suposatzen da etorriko dela, eta pentsatu behar dugu ea tapa horretan, abandoko tapa horretan zer egingo den. Eta guk argi daukagu lehenengo gauza auzokideekin, auzokideen partaidetzarekin kontatu behar dela, zertarako auzokideek dituzten beharrei erantzuna emateko. Momentu batean zentruan espazio berdeak egiteko aukera izango dugu, beharrezkoa dugu, zuhaitz gutxi ditugu Bilbon.
posiblea da ekipamendu komunitarioak egiten, etxe bizitza publikoak, eta gero hor egingo dena da oso maila ekonomiko ezberdina duten bi auzoak elkartu. Ikusi behar da hori nola egiten dan, bi auzoen identitatea mantentzeko aukerak izatea. Uste dut, konektibidade ona edukitzea suposatzen duela garapen ekonomikoa, suposatzen duela lehiakortasuna. Da baita ere, hirigintza ikuspuntutik proiektu oso importantea lotura edukitzeko Bilbao la Vieja eta Abandoen artean, eta beste alde batetik baita ere da gizarte mailan ikusitako proiektu. Hiria bera ere lotuko du, eta bi auzo orain banatuta daudela lotuko dira. Beraz, oso gune importantea izango da datozen urteotan, bai ekonomia aldetik, etxe bizitza aldetik, baina baita gizarte kohesioaren aldetik. Guzti ulergarria da hegoaldeko auzoak sentitzen duten esperientza edo baztertutak sentitzea, ze adibidez ikusi dute 3. linea aurrera doala eta 2. linea oraindik ez. Gainera, eske beraien kezka eske ulergarria da. Bat, kezak ez dira berriak, daramatzate urteak eta urteak eskatzen. Badakigu, badirela auzo batzuk eurentzat berria ez dena, modu kolektiboan lan egitea eta behar duten eskaerak lortzea. Eta seguru gaude oraingoan ere egingo dutela, baina eurekin dudarik gabe zor historiko badugu. Hainbeste protestatzen eta hainbeste protestatu barik, hori baita ere kontutan hartu behar dugu. Baina nik zer esan behar dut hori. Behitu, laugarren metroaren linea hori, denok dakigu, beraiek badakite, hori ez dela Bilboko udalaren eskumena, baizik eta aldundiarena eta gobernuarena. Badakigu, zaila izan dela, urte asko dara matzatela, baina gero eta hurbilago dagoen linea espero dugu ez. Gure helburua da zero sabor edo zero ondakinak sortaraztea, eta hori aldaketa kulturala beharrezkoa da. Eta nik uste dut erantzukizuna kolektibo izan behar da. Adibidez, instituzio publikoetatik, gu pasaden udalbatzarrean planteatu genuen udaletxean dauden bendin makinetan plastikozko ur botilak kentzea, esen atera. Gaikako hondakinen kudeaketa hori oso garrantzitsua da, legealdi honetan ez da asko aurreratu. Bost etxebetzetatik bakarrean dagoela 5. edukiontzia, legealdi honetan bakarrek 3% handitu eginda, erritmo horretan 2030-era 30%era helduko ginateke, Europak eskatzen duen erdia. Hondakinen kudeaketa oso importantea da, eta nik uste dut momentu honetan Bilbon oso ondo kudeatuta daukagula, eta ematen dugun zerbitzua oso ona dela. Hori ezan da, kontutan hartu behar dugu, geure programan datorren agintaldirako daukagula ordenantza berria, hondakinak kudeatzeko ordenantza berria, eta plan berria baita ere, etorkizunera begiratzeko, ezta? Artxanda izango da Bilboren hiri proiektu oso potentea. Agazkenean da Bilboren birika berdea oso garrantzitsua. Planteatzen dena da parke bat irekitzea eta gune berde hori zaintzea. Baina aldi berean, zabortegi bat ireki nahi da. Eta gu ez dugu baterea ados zabortegiaren irekiarekin, ze azkenean batera ezina da parke bat edo hiriko proiektu berdea edo naturala bestea edo bultzatzea, eta aldi berean zabortegi beti irekitzea. Hori bada, erronka handia izango da legealdi honetan, ze bada proiektu handi bat, pentsatu behar dugu gizarte moduan zer egiten dugun gure zaborrekin, azterketa hori egin beharko dugu, eta gero, Artxandarekin aztertu behar da zehazki ezin dina esan da aldi berean zabortegi eta parke naturala, ez? Hori izango da gure lehentasun artean kokatuta dago horren azterketa. Zer suposatzetu momentu honetan maigainan daukagun proiektua, suposatzen du, dagoen zabor hori
hortik kentzea, beste lekutara eroatea, sartzea eraikuntzako hondakinak hor eremu horretan, berriro dana estalita utzi eta naturalizatu eremu hori. Azkenean, proiektuaren ostean eukiko dugu eremu, orain daukagun eremu hobeago. Bueno, egia da ondo kudeatu behar dela Artxanda, eta Artxanda espazio berri bat izango da, ez? Reaktibazio bat egingo da Artxandan, gure pulmoi berdea izaten dena, ez? Orduan, lasaitasunez hitz egin behar dugu horretaz, ondo kudeatu gaia eta jasangarritasunaren alde apostua egin, hori da gure helburua. Baina Artxanda izango da oso espazio garrantzitsua Bilborako, ez berdea den espazioa. Laster izango dugu aukera Bilboko hautagaien adierazpen gehiago entzuteko, lehenago baina magazinaren lehen zatia bukatuta eguneko elkarrizketa nagusiari heldu behar diogu. Gaurkoan Mireia Elkoro Iribe Durangoko EAJaren alkategaia izango dugu. Beraz ez zaitezte urruti joan, laster gara bueltan. Maiatzaren 28an hauteskunde gaua 11. Arratsaldeko 6etatik aurrera saio berezia Naiz irratiarekin elkarlanean. Emaitzen jarraipena, datuen analisia, zuzeneko konexioak hiriburu guztietatik eta gehiago. Maiatzaren 28an jarraitu hauteskunde gaua 11. Itxita dantzan besarkada ieslari artean kateatuta. Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Mireia Elkoro Iribe, Durangoko EAJko alkategaia aurtengo hauteskundetara begira, ondo etorri. Eskerrik asko, Karolina, gonbidatziarren eta egun ondan hori. Eta tira ez, justu kanpaina betean aurkitzen gara, geroz eta gutxiago falta da igandera begira, nora aurkitzen zara, nora izara bizitzen aurtengo kanpaina aldi hau? Bueno, kanpaina guztiak izaten dira oso intentsoak, ez da? Eta bizitzaren ari gara, ilusio handiagaz eta gogoa handiagaz, igandea heltzeko. Ez, bainera egia da justo Durango EAJaren gidaritzan egon dela beti historikoki, azken legegintzaldi honetan izan ezik, nola bizi izan duzu oposiziotik azken legegintzaldi hau? Nahiko arduraz. Egia da 2019an guk hauteskundeak irabazi egin genituela, baina beste bi talde politiko elkartu egin ziren, gu gobernutik nolabait ateratzeko. Eta ia da, gobernatu egin dutela, baina proiekturik gabe. Eta orduan ikusi izan duguna 4 urte hauetan izan da apur bat udal gobernua
purbat nora ezean, norabide zehatzik gabe. Orduan arduraz, eta ardura hori oraindik handiagoa da, orain 4 urte pasata ikusten dugunean oraindik proiektu zehatzik ere ez dagoela. Bai, ez beraz, herria beraren bilakarari ikusita ez nola aldatu da, zer bilakara izan du EAJ ez denetik egon gobernuan? Bai, esan ez da egon aldaketa hundirik. Duela 4 urte, hauteskunde garaian, gauza asko entzun genituen, batez ere nik uste dute horre agindu potolo bat egon zala, trenbidearen lur horietan parke handi bat joango zala, martxoak 31 izena eta guzti zeukan, inolako etxe bizitzik gabe, ez? Eta orduan nik uste dut jentea horregaz pentsatzen hori posible zala eta guk esaten gendun ez, baina hori izan zen nolabait euren kanpainaren zentro-zentroa, ez? Eta orain ikusi duguna da, guztiz aldatu dela proiektu hori, eta lehen martxoak 31 parke oso handi bat zijoan lekuan, eta inolako etxe bizitzari gabe, orain 200 piku etxe bizitza doaztela, ez? Orduan, egia esan, orain 4 urte eta orain horrez da ezer aldatu, gauzak bardin dagoz, ze aurre akordio batetaz hitz egiten da, baina ez dago inolako akordiorik sinatuta, eta berez legalki dana bertan bera edo zegoen moduan dago oraindik ere. Eta hori izan nolabait aldaketa handiena edo espero sana, ez? Hori ez da aldatu. Eta bebai uste dut beste gauza bat espero sana zala, nolabait gobernu oso irekia, ez? Ze hori eskatzen zuten, oposiziotik, gobernu ireki bat eta oso demokratikoa eta parte hartzailea, eta hori zoritzarrez ez dugu ikusi, ez? Guztiz kontrakoa esango nuke. Oposizioa guztiz alde batera utzi gaituzte, eta ez da izan gobernu ireki bat, ez? Gobernu demokratiko bat. Eta hori, egia da, espero gendula, baina ez dugu izan. Baina aipatu duzu lehenago ere nola herriaren eskubidearekin batera elkartu ziren EAJ gobernutik kentzeko. Egia da, baina aurtengo hauteskundetan bestelako panorama politikoa edo ikusi daitekela Durangon, ez? Alderdi batzuk ez dira aurkezten, gero ikusi dugu ere lehen batera zeuden herriaren eskubidea, eta Elkarrekin Podemos aurten ez daudela batera, nola erreparatzen diozu, ez dakit diren aurtengo aukerei edo Durangoko panorama politikoari? Bai, aldaketa batzuk badagoz, ez? 2019an adibidez Vox aurkeztu zen, Voxek 111 boto atera zitun, eta PP, beti Durangon hainbat zinegotzi izan dituena, 74 botoren faltan gelditu zen, beraz esan daiteke eta paradogikoa ematen du, baina EH Bildu gobernatu duela Voxen botoei esker, eta benetan paradogikoa dela, ez? Momentu honetan Vox ez da aurkezten, PPek atara du, aurkeztu du bere hautagaia, eta badirudi hor aukerak badagozala PPek agian bere zinegotzia ateratzeko, hori da zalantza bat, ez? Gero bestalde batetik, herriaren eskubidea eta Elkarrekin Podemos bananduta doaz, hori realitatea da, eta gero beste alderdi politikoak hor gagoz, PC printzipioz ez da aurre ikusten aldaketa hundirik, eta EH Bildu eta EAJ, ez? Gu Eusko Alderdi Jeltzalea une honetan indartzu gaude, ilusio handiagaz, eta ohitura daukagu akordioetara heltzeko, ez? Orduan, argi dagoena da, inork ezingo duela gobernatu bakarrik, eta akordioak beharrezkoak izango direla, eta gu beti bezala akordio horietarako guztiz prest. Edo nola ere ez, panorama ikusiko gu nola gertatzen den, zergaitik, Mireia, zergaitik gobernatu behar du EAJak Durangon? Nik uste dut argi dagoela, ez, azkeneko 4 urteetan, nolabait norabide zehatzik gabe eta proiekturik gabe ibili ostean, Durangok inoiz baino gehiago behar duelako aurrera egitea. Eta aurrera egitea, proiektu garrantzitsuekin, ez, hor daukagu, gaitasun handiko osasun zentroa, guk Durangoko ospitala deitzen dotzagula, betikako txartean, promozio ekonomiko eta goi mailako formakuntzako zentroa, eguzkitzako lurretan jarduera ekonomikoa, merkatu plazaren eraberritzea eta dinamizatzea, proiektu oso garrantzitsuak daukaguz, eta horrek dira proiektuak, proiektu handi baten parte direnak, ezta? Durangok aurrera egin dezan,
eta Durangarrek oraindik bizikalitate hobeagoa izan desan. Eta horrek proiektu guztiak bakarrik izango dira posible, lidergo sendo batekin eta talde ilusionatua, konprometitua, esperientzia handikoa eta gaitasun handikoa akordioetara lortzeko edo akordioetara heltzeko eta kudeatzeko, ez? Eta hori Eusko Alderdi Jeltzalea da, beraz, inoiz baino gehiago beharrezkoa gara. Ez, gero sakonduko dugu proiektu horietan, ez lehenago baina bai esatea, ez dela edonolako erronka Mireia. 2019an aurkeztu zinen lehenbizikoz Durangoko alkate gai gisara, prest zaude ez, oraingo honetan aipatzen dituzuen erronka handi hori heltzeko. Guztiz prest, eta esaten eman moduan ilusio handiagaz. Gainera, 4 urte dala baino, beste esperientzia batekin, ez? Azkeneko urteetan mankomunitatean ere egonaz, nire ardurapean egonda nolabait ez, eta hor 60.000 biztanleri ematen dutzagu zerbitzua, beraz badakit zer dan kudeatzea hainbeste biztanlerentzat, ez? Eta esperientzia kudeaketan aspalditik daukat, 30 urtekin izan nintzen garraio zuzendaria ere, orduan, niri erronkak gustatu egiten zaizkit, eta proiektua dagoenean, eta taldea dagoenean, ez dago inolako beldurrik ez aurrera. Baina Durango oso herri handia daukagu, aipatu zuen zure ibilbide azken urteetan justu mankomunitateko, ez? Lan hori egiten, eta Durango ez dalako herri batek badaukala gaitasunare ez eskualde bat gidatzeko. Guztiz ados. Egia da Durango, betidanik izan dela, Durangaldeko zerbitzuen hiriburua, ez? Eta guk paper hori indartu nahi dugu. Ikusi dugu azkeneko 4 urteetan nolabait hori apur bat diluitu egin dela, ez? Eta indartu nahi dugu paper hori, lidergoa Durangok izan behar du, ez bakarrik Durango indartzeko, baizik eta Durango eta Durangalde osoa indartzeko. Ez, eta lehen aipatu zuen bezala asmo handiko programa daukazue prest, ia da egun hauek badirela herritarrekin konpartitzeko, ez? Garaia izaten dela, nolako harrera ari du izaten? Oso ona, eta nik uste dut arrakastaren klabe zehatz bat dagoela, ez? Eta da guk programa herritarrekin egin dugula, Durangarrak entzuten. Orduan, nik uste dut beraiek ere ikusten dutela, ez? Nolabait beraien beharrak hor jasota dagozala, eta jasota egoteaz gain irten bideak planteatzen duguzala, ez? Gainera, inkesta ikusi gendunean, Durangon egin zen inkesta bat otsailean izan zala, eta bertan agertzen zen adibidez, ez? Zein zen azpiegiturarik beharrezkoena. Eta argi eta garbi ikusten zen, ez? Osasunarekin erlazionatutako azpiegiturak eskatzen zirela. Orduan, argi dagoena da, harrera ona daukala, horregatik, ez? Euren beharrak jasota dagozalako eta euren beharrei erantzuna emoteko dagozalako proiektu eta ekintza guztiariek. Eta horre esan duzu bezala, ez, lehenbiziko proiektu izarra edo horre eskuartean badaukazuena bada gaitasun handiko zentroa bera, ez? Egia da Durangon osasun gintzarekin lotutako beste bi zentro badaudela, nola elkarrotuko liatezke edo, zein da egoera Durangon? Egoera da, azkenean, bi osasun zentro ditugula, aspaldikoak, eta hauek txiki gelditu direla. Dagoz aparte, baten egiten da lehen mailako arreta, eta bestean espezialitateak edo kanpo kontsultak ulertzeko. Eta guk planteatzen duguna da biak eraikin bakar batean elkartzea, handiagoa, modernoagoa eta irisgarriagoa, azken finean ikusten dugulako benetan espazio faltan gaudela. Eta hori, pasadan astean ukigandun batzar bat Osakidetzako hainbat arduradunekin, eta beraiek planteatzen ziguten, benetan Durangoko instalakuntzak txiki gelditu direla. Gaur egun ematen diren zerbitzuak emateko inkluso, kalitatezko berme guztiekin, aipatzen ziguten adibidez, ekografia gelak, edo aipatzen ziguten baita fisioterapia jarri dela martxan, eta, leku gehiago behar dutela, inkluso kontsultak apartekatu egiten direla, eta are gehiago, nahi baldin badugu zerbitzu berriak jartzea, ezinezkoa izango litzateke, ez? Orduan beraiek esaten ziguten, aukerarik onena izango litzatekela erekin bakar bat, handiagoa, eta zergatik erekin bakar bat, ez dalako bakarrik espazio kontua, baizik eta eraginkortasun kontua ere bada, eta aipatzen ziguten, azkenean, danak elkarrekin egon eskero erekin bakar batean, komunikazioa, elkarlana,
profesional ezberdinen artekoa eta baita zerbitzu ezberdinen artekoa asko hobeagoa izango dalako, ez? Eta horrek guztiak eragina izango du osasun zerbitzuan, eta azken finean guk hori da nahi duguna, ez? Alde batetik Durangon bertan erantzuna emotea ahalik eta osasun behar gehienei, eta beste alde batetik horrek ahalbidetzen dozku eraginkorragoak izatea, eta momentu honetan derrigorrezkoak den hainbat bidai gero ez egitea, ez? Bakigu mamografiak egiteko adibidez, normalean Galdakaora joan behar izan garela, eta orain Gernikara inkluso joaten garela, ez? Gero posible izango da, osasun zentro berri honekin posible izango da Durangon bertan egitea. Eta batzutan aipatzen da, adibidez, profesionalen falta, ez? Eta egia da, lehen arretan, badago hor kezka bat, ez? Profesionalen inguruan, ez Durangokoa, baizik eta orokorrean daukaguna, baina egia esan ere Osakidetzakoak esaten ziguten, ez? Eta gelditzen, paziente bakar bat ere ez atenditu gabe. Eta gero kontutan eduki behar da, adibidez, mamografiak eskaintzeko Durangon ez dagoela arazorik beharrezkoak diren profesionalak aurkitzeko. Orduan, ahalik eta zerbitzu gehien Durangon izan nahi dugu. Beraz, horixez, horrek aurrera eginez gero, egia da Durangon hainbat gauza aldatuko liatezkela, batetik aipatu duzuez nola bi zentroak beste berri horretan integratzeak, ez hor bi espazio ere utziko lituzke libre. Bai, eta hori aukera bikaina da, ez? Alde batetik, Durangon kirola daukagu beti oso presente, beti egin izan dugu Eusko Alderdi Jeltzaletik oso apustu garrantzitsua kirolaren inguruan, eta beti izan gara nolabait erreferenteak, ez? Durango kirolakek ematen duen zerbitzuaren inguruan, orain zoritxarrez duela 3 hilabete greban, egia da azkeneko 4 urteetan ez da horrelako apusturik egin, eta 2020an rekorte oso handiak egin ziren. Baina beti esaten eman moduan oso referenteak izan gara, eta hor landakon dago gaur egungo ambulatorioa, eta hori liberatzen danean kirolari beste espazio berri batzuk emateko aukera emango du, ez? Eta gune guzti hori indartzeko, ze hor ere esaten digute Durango kirolakekoek adibidez, ez? Polikiroldegian leku faltan dabiltzatela, orduan aukera bikaina daukagu, eta noski horrek aprobetxatu egin behar dugu. Gainera, gero zentroa, ez, berez, periferrokarril, ez da itondo nola den izena, ez, eremu horretan joango litzateke horrek ere udalerri erdian dago, okerrez banabil, eta horrek ere aldatuko lukea agian apur bat paisaia bera, edo eta irisgarritasunaren aldetik ez dakit autoak eta bar, horre zein da proposamena badakit ere, ez, bidegorriak edo gune berdeak inguru horretan ere egin dituzuela? Bai, guk nahi duguna da, zuk esaten zendun periferrokarril hori, ez, trenbidearen lur horiek ondo aprobetatu. Hor daukagu aukera bikaina, 60.000 metro karratu erdian. Eta horrek benetan nahi dugu aprobetatu lehenbailen errekuperatu herritarrei emateko, ez? Hor, une honetan indarrean dagoena da, lehen esan da moduan, oindala 4 urte indarrean egon zan proiektu bera, eta horrek ahalbidetzen zuena eta ahalbidetzen duena gaur egun ere da etxe bizitzen eraikinak. Horre beti zalantza bat egoten da, ez, 18 pisuko altuera hartuko duten etxe bizitza horiek, eta ez, jente guztia lasai egon dadin, ze ez dute 18 altuerako izango, baizik eta 10ko altuerak izan ditzakete, 10 gehiatiko, beti izaten dugu, eta horretaz aparte, aurre ikusten da, parke handi bat, 28.000 metro karratukoa, hori oso parke handia da, eta horretaz aparte, lehen aipatzen genuen gaitasun handiko osasun zentroa. Eta kezka batzutan izaten da hori, ez da, trafikoa, hor guk oso argi ikusten dugu, sarrera izan behar dela, autobidetik segiduan sartu daiteke Aiuitzetik. Eta gainera, ez dut uste horrelako keskarik egon behar danik zergatik. Ze guk planteatzen baldin badugu gaitasun handiko osasun zentroa horre egitea da trenaren gainean dagoelako. Jentea garraio publikoan etorri behar da. Trenez, eta hor burrukatuko dugu 15 minutuko frekuentziak jartzeko, ze trenbidea aspaldian desbideratu zen, desdoblatu zen, eta posible da, inbertzioak eginda daude, azpiegitura prest dago, eta orduan 15 minutuko frekuentziak nahi duguz,
trenez etortzeaz gain, autobusez ere etor daitezke, momentu honetan 200 metrotara daukagu autobus geltokia ere, orduan gehienak garraio publikoz etorriko dira, eta hori izan behar da beti gure apustua. Alanda guztiz ere, kotxez etorri behar duena, azkenean ez daukalako konexinorik nolabait garraio publikoarekin, aparkaleku handi bat daukagu, eta esan bezala, autobidetik jarraian sartzen da bertara. Ez aukerak badaude, eta horretaz aparte kirola aipatu duzula ere esan duzu nola tamalez dauden greban Durango kirolakeko beharginak horrek herrian eragin handia izango du ziurrenik, ez nola eman altzaioni buelta? Beno, lehenik eta behin asko hitz egin da, parte guztiekin, konponbide bat lortu arte, ez? Gu beraiekin hitz egiten ibili gara, egia da, orain arte, lehen esan dodan moduan, udal gobernuak inoiz ez gaitu kontutan izan, gure proposamenak eta inoiz ez dira atenditu, baina gure helburua da maiatzeko 28an emaitza on batzuk jasotzea eta gobernatu ahal izatea, eta hau izango da, zalantzarik gabe, guk esku artean izango dugun lehenengo kotariko gaia eta konponbide bat aurkitu arte ez dugu etengo. Horretaz aparte lehenxago ez, programen ardatz nagustak aipatu dituzula justu garapen ekonomikorako eta goi mailako formakuntzarako gune berri bat eraiki gura duzuela ere aipatu didazu Miria ez, nondik nora doa asmo hau? Hau Durangaldekoko garapen gunea dauka izena, aspalditik gabiltza gai honetan lan egiten, lehen esan duzun moduan mankomunitatean egon naz urte hauetan, eta mankomunitatetik lan egin dugu. Lehenengoz eta behin, promozio ekonomikorako entitate berri bat sortzeko, Durangaldeko eragile garrantzitsu guztiekin, hau da, administrazio publikoa, horregon gara mankomunitatea eta baita Moribeta-Etzanoko udala, baita enpresa bera, enpresen elkartearekin, baita teknologia eta ikerkuntza, Durangaldeko zentro teknologikoarekin, Azterlan, eta baita 3 lanbide heziketako ikastetxeekin, Maristak, Zornotza eta Jurreta. Eta beraiekin, guztion artean sortu dugu entitate berri bat, DEK Durangaldea enpresa ekimena, eta DEK Durangaldea enpresa ekimenetik Jaurlaritzarekin eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera lan egin dugu proiektu hau aurrera ateratzeko. Azkenean proiektu honetan proiektu hau zertan datza, ez? Lehenengoz eta behin egingo duguna da promozio ekonomikoko zentro bat, non emango dan bai zerbitzua eta baita espazioak enpresentzako. Durangaldeko enpresen lehiakortasuna hobetzeko. Baita ekintzaileentzako, beraien proiektua garatzeko eta baita konsolidatzeko. Eta horrek guztiak lagunduko da kalitatezko enplegua sortzen, hori dara gure helburua, ez? Eta horretaz aparte baita goi mailako formakuntza. Lehen esan dodan moduan, 3 lanbide heziketako ikastetxe daukaguz, erreferentea gainera oso onak, eta nahi duguna da pausu bat gehiago emon. Eta lanbide heziketak hasten direnak dualean, gero jarraitu ahal izango dute, unibertsitatean dualean ere. Horrela, guri enpresek demandatzen diguten nolabait kompetentzia guztiak izango dituzte ikasle horiek eta beraien enplegagarritasuna handitu egingo da. Uste dut oso proiektu garrantzitsua dela etorkizunerako. Azken finean guk beti pentsatzen dugu behar guztietan, baina batez ere gazteengan, eta gazteek oso argi usten digute ze behar dituzten. Eta beraien beharrak batez ere dira etxe bizitza eta enplegua. Eta gu horiei biei nahi diogu eman irtenbidea. Zaipatzen nahi joan nola, baden azkenan etorkizuna begira gazteen, gaztei erreparatutako plan bat, bere horretan, justu ere gainera, zaipatzen nola kontu guzti hau azken gaztetze izan zen lekuan joango litzatekela, orain okeraz baina Durangok ez dauka gazteentzako, halako espaziorik, ez dakit proposamenik, edo tira buruan zerbait baduzuen? Ezan bezala guk gazteekin asko hitz egin dugu, programa herritarrekin egin nahi izan dugu, eta gazteekin ere, ez? Eta beraiek planteatzen ziguten, beraien beharrak zeintzuk diren, ez? Eta batez ere, lehen esan dizudan bezala, hor dagoz, enplegua eta etxe bizitza, ez? Horiek dira batez ere beraien beharrak. Eta horretan, lan egiten ari gara, Durangaldeko garapen gunea izango da enpleguari erantzuna emateko, eta etxe bizitzen inguruan, guk alokairu sozialak bultzatu nahi dugu, ezta? Eta alokairu sozial horiek bultzatzeko
lehenengoz eta behin, gaur egun udalak dituen etxe bizitzak, 6 etxe bizitza dauzka udalak prest, baina utzik, eta horrek atera behar dira lehenbailen, eta beste 10 ditu baita ere ja prestatzeko, mobiliario faltan edo dana dalakoan, eta horiek ere lehentasunez prestatu egin behar dira eta atera egin behar dira lehenbailen. Etxe bizitza aukerak emateko, ez? Baina 16 etxe bizitzakin bakarrik ezin daiteke egin. Eta legealdi osoan zehar, egin da bai ikerketa bat, ia ze etxe bizitza duden utzik, eta gero pena izan da, ez dala egon ekintza planik horren inguruan, eta guk argi daukagu etxe bizitza horiek, utzik daudenak nahi ditugula sartu ere gure alokairu sozialeko programan. Alan da guztiz ere, segurazki ez da nahikoa izango, eta lehen aipatutako trenbideko lurretan adibidez 111 etxe bizitza doaz, babes ofizialekoak, eta horrek ere lehenbailen atara nahi dugu. Badagoz beste eskaera batzuk ere, eta batez ere beste gauza bat eskatzen digutena da, beraiekin kontatzea, nolabait ez, beraiei entzutea, eta guk argi daukagu etengabe entzungo ditugula, eta beraiekin planifikatuko dugula eta ekingo diogula. Eta lehen ere aipatu didazun ez, herritarrekin egindako hizketaldi horietatik ere ez, jarri duzue foku importante bat tokiko merkataritzan, merkatu plazaren bizi berritzean ez, AJak irabazten du zerekin topatuko gara ez, gai honekin lotuta. Beno, horre hainbat kontu dagoz ez, lehenengoz eta bin merkatu plaza, guretzat oso garrantzitsua da, guk nahi duguna da merkatu plaza eraberritu, eta dinamizatu, eta nahi dugu merkatu plaza bihurtzean olabait, merkataritza guztiaren dinamizatzailea. Horretarako gauza ondo egin behar dira. Ez da bakarrik eraikin bat eraberritzea, eta gero ez egotea merkatariak, ez egotea baserritarrak, hori guztia oso ondo landu behar da. Horregatik guk 2019an egin zan diagnostiko bat, oso diagnostiko ona, parte hartzea handiarekin, baina gero egin dan aurre proiektua, egia zan ez du kontutan izan diagnostiko hori, orduan guk uste dugu aurre proiektu horretan benetan jaso behar direla eragile guztiek esandakoak, ez horre, badagoz, dendak bai merkatarien elkartea, baita auzokideen elkartea ere, daz, baita baserritarrak, baita Urkiola landa garapen oso garrantzitsua, beraiekin guztiekin eurek egindako proposamenak kontutan hartuta, gu nahi dugu eraberritu. Ateak ireki, merkatu plaza izan behar da gauza oso irekia, jentea pasatzen dana, gauza asko gertatzen dana, horretarako espazio, erabilera anitzeko espazioak izan behar duguz, gastrobarrak, tailerrak, eta gauza asko, eta hori dinamizatzeko guri gustatuko litzaiguke kontutan izatea baita ere, dendak bai elkartea, lehen aipatu dodana, bertan egotea merkatu plaza dinamizatu alizateko. Baina merkataritza ez da bakarrik merkatu plaza, merkataritza askoz gehiago da, ez? Eta guk merkataritza osoarentzat badaukagu zor hainbat neurri zehatz. Lehenengoz eta behin zerga karga, ez da? 2020an justo pandemia garaian, momenturik txarrenean, igoera handi bat izan zuten, batez ere ibian, eta guk uste dugu hori benetan errebisatu egin behar dela. Gero horretaz aparte, aparkaleku arazoak ere badagoz, eta hor errastasunak be emon nahi duguz, eta baita, merkataritza, tokiko merkataritza sustatzeko programak bultzatu, eta nahi duguz baita ere jarri martzan, merkataritzan, hor, ez da izelan esan, baina enpresen jarraipen programa bat nahi dugu bultzatu, ze hor ikusten duguna da denda batek izten duenean, bere ateak izten dituenean, oso txarto pasatzen dela gainera, nolabait enpresari batek bere negozioa martzen jartzen duenean, ni hortik pasatuta nago, eta gero ateak itxi behar izatea. Nahi duguna da, itxiai baino lehen, ateak itxi baino lehen, gurekin harremanetan jartzea eta guk laguntzea nolabait horrei konponbide bat aurkitzeko edo errelebo bat bilatzeko. Ze behin izten danean, asko zailagoa egiten da barriro ere irekitzea. Orduan badaukaguz, hainbat neurri zehatz gure merkatariei laguntzeko, guk oso argi daukagulako Durango bizia eta dinamikoa nahi dugula, eta horretarako merkataritza eta ostalaritza biziak behar dugu.
Ez, proposan importantak baditu zuen, Mireia, aipatu ditugu batzuk, denboraitik ez dugu ematen ez, gehiago aipatzeko, baina tira interesa eta herritarrek ez, behiratu dezatela zuen sareetan, eta horri bide emateko bada parada igande hau ez, eta hauteskundeen bueltan ez, kanpainaz orokorrean ez, foku asko egon dira, baina tartan bai aipatu izan dela asko eta asko ez, lokaztutako kanpaina bat, ari dela itzaten, eta bestaldetik ez, abstentzioan ere bada bestelako foku bat, ez dakizuna erreparatzen diozuen Durangoko EAJ-tik afera hauei. Beno, egia da, badirudi ez, abstentzioa altua izan daitekela, eta nik herritar guzti izango nieke mesedez boskatzera joateko. Aukeratu dezatela, baina boskatzera joateko. Oso garrantzitsua dalako, eta gainera guztion eskubide bada. Eta boskatzen dugunean, gero exigitu ere egin dezakegu, ez da? Baina ez badugu boskatzen, ze eskubidekin gero kexatu gaitezke, ez da? Nik uste dut hori egin behar dela, boskatu eta exigitu. Beraz, honekin, Durangoko herritarrei bestelako zer mezu, Mireia? Lehen esan dodana, ez Durangok inoiz baino gehiago aurrera egin behar duela, eta aurrera egiteko proiektu indartsuak, proiektu garrantzitsuak behar doguz, lehen aipatu dodaz, gaitasun handiko osasun zentroa, promozio ekonomiko eta goi mailako formakuntza, eta horrelako proiektu garrantzitsuak aurrera atera ahal izateko, inoiz baino beharrezkoagoa da, lidergo sendo bat, talde konprometitua, ilusionatua, prestatua, eta hori Eusko Alderdi Jeltzalea da, beraz, maiatzaren 28an danok, Eusko Alderdi Jeltzalea boskatzera. Halaxe, Mireia Alkoro Iribe, Durangoko EAJ-aren alkate gaia, mi esker gurekin tarte hau hartzearren. Zuri eskerra, Karolina, elkarrizketa honengatik eta aukera emoteagatik, eta egun hona izatea danok. Berdin, eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Itxita dantzan besarkada ieslari artean kateatuta. Ez gaitzara loak harrapatu, ez gaitzara harrapatu. Goizero irrifarra ahoan, nekea eta negarra alboan, igunak mendea, dirudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo estela. Dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Guztiek erantzuna ahoan, baina nire itzala da
Bada ordu bata pasata, edu zaigu eguneko solasaldeari heltzeko unea, tortarako hemen ditut hitz egiteko prest, Albo Banatan, Alaitz Argandoña eta Carmelo Landa. Ondo etorri. Eta gaurko egun honetan Bilbon izango dugu fokua, izan ere, hauteskunde kanpainarekin lotuta hamaika egiten dabilen elkarrizketekin, gaurkoan Bilboko hautagaien hitzak eta euren iritziak aipatzea dagokigu. Baina horretaz, aparte Bilbon garela baita ere beste gai bat ekarriko dugu mai gainera, izan ere migratzaile bat Bilbotik kanporatu duten, Harrera elkarteko kideek salatu dutenez, udalaren laguntzarekin, ez hau da kasu bat ez, non Bilbon bizi zen ez, migrante bat, kanporatua izan den tokiz-toki mugitu egin dutena, eta bere garaian, Juan Mari Aburto alkateak berak ez, iragarria zuen, Bilbotik hainbat migratzaile kanporatu egingo zituztela, delituak zituztelako eta bar, eta tira ez, bazkenean atzerritartasun legea aplikatuta, kanporatu egin dute, ikus dezagun bideoa eta helduko diogu gaiari. Tira, otsaian badirudi ez, justu migratzaile honek lo hotzandiagatik, ez, udalaren aterpetxe batean lo egin zuela, eta tira ez bertatik irtetean atxilotu egin zuten, ez, egia da Bilbon halako kasu edo antzeko kasu gehiago ere izan ditugula, edo ez, edo baita ere heriotzak, eta barrak ez dakit, azken albiste honin nola erreparatzen diozuen. Ni lehenengo eta behin aipatuko nukela da, zelan Aburto berak esan zutela, hainbat pertsona hori kaleratu egin dutela, batez ere delituak egin dituztelako, ez aitzakitzat hartuta, eta nik mahai gainean ipiniko nuke migrantea batzutan, harremanatzen dela delituekin, baina ez hori da aipatu nahi duena edo azpimarratu nahi dudana, baizik eta pertsonak dira, izan badauz batzuk delituak egiten dituztena, beste batzuk ezetz, baina pertsona moduan eskubideak dituzte. Berdin da ea txarra edo onak diren, eskubideak dituzte, bai etxe bat lortzeko, bai lan bat lortzeko, bai hemen gelditzeko. Eta hori da nik uste dut zalantzan jartzen dela, ez? Batzutan, olako albisteak entzuterakoan esaten dute, ezke delituak egin dituztenez, bota ditugu. Eta gero, eroiak bihurtzen direnean, orduan bai daukate eskubideak eta batzutan diz egiten da, hori paperak emango dizkietela, ez? Ez dakite bat pertsona bat salbatu zuenean zubi batetik botatzean, esan dute, ona denez, behitu, bermatuko ditugu zure eskubideak. Eta hori ezin dugu onartu. Pertsona moduan eskubideak ditugu. Eta berdin da, zenolako jarrera daukagun. Edo horrela izan beharko zen, behintzat, eskubide batzuk daudelako lotuta pertsonarekin batera. Eta ezin ditugu esan, ondo portatzen baldin bazara, hemen gelditu alzara, eta txartu portatzen baldin bazara, daukagu aitzakia botatzeko. Hori alde batetik. Gero, migrante izatea, migratzea eskubide bat da. Eta egin beharko genukela da, alde batetik, bide seguruak lortzea, jendea hiltzen da bidea, eta ez bat edo bi, baizik eta milaka pertsona hiltzen ari dira momentu honetan, bai gure itsasoetan, bai gure errepidetan, eta gure ondoan, batzutan pentsatzen dugu hor bakarrik beste estatuetan gertatzen direna, baina ez gure ondoan, bai jendea hiltzen ari da, bere eskubidea bermatzeko, bizitza baten hobea edo duinaren bila etortzen dira edo mugitzen ari dira, eta bizitza galtzen dute bidean. Eta nik uste dut hori bermatu behar dela, eta gero beste aldetik nik uste dut badagoela jende bat hori etxe bizitzaren eskubidea bermatzen ez dutenak eta kalean bizi direnak. Eta nik uste dut pandemia garaian hor ikusi zen nola zenbat pertsona zeuden kalean bizitzen, zenbat pertsona ez daukatela etxe bizitzaren eskubidea bermatuta, eta horre hostaletan egon ziren, baina izan zen pemotzeko neurri bat. Eta nik uste dut aukera hori galdu egin zala, jende hori
gure bizitzan sartzeko era duin batean, bideratzeko beraien beharrak, dira oinarrizko beharrak, ez gaude esaten jende hori nahi duela gaztelu bat ez dakit non, ez, nahi dutena da, lan egitea, etxe bizitza bat eukitzea, osasungintza duin bat eukitzea, eta nik uste dut instituzioek hori bermatu beharko dutela. Eta hori egin beharrean egiten dutena da harresiak ipintzea. Eta harresiak aipatzen ditut, ze justo atzuri, harresiak ipini zituzten, jende hori ez egoteko orlo egiten. Eta are gehiago, ara joaten zirenak horren ostean, nik uste dut justo atzuri aurrerak salatu zutena izan zen, polizia joaten zara eta bidaltzen zituztela mendira pasatzera gaua. Hori da benetan instituzioen babesa, pertsonen babesa, nik uste dut instituzioak babestu behar gaituzte, eta gaituzte horretan sartzen dut jende guztia, eta bebai migranteak, nola ez. Ez da, ipatzen zen nuen lehen nola berez migratzea baden eskubidea, baina badirudi ez prozesu horretan eskubidea galdu egiten direla ere ez, eta justu Batxuriko Harrera Elkarteak ere salatu du nola Bilbon kanporaketez apartez bestelako jarrera arrazistak ere baituela udalak, eta horrik batzen zituzten bestak beste udaltzainek ez, jatorrizko etniaren arabera ez egiten dituen izan miaketak, edota identifikazioak eta abarrak, edota etxe kaleratzeak baita ere. Bai, nik uste dut alaitzek ondo aztertu du gaia errefusiatu ikuspuntutik. Nik beste bigarren puntua aipatu nahiko nuke, ez da arrazakeria. Nik uste dut alako kasuetan ikusten dugula zesakona diren arrazakeriaren sustraiak. Orain modan jarri da Vinicius kasuagatik, baina, klaro, Vinicius da oso ezaguna futbolari bezala, pertsona baliabide asko dituen persona da, eta orduan eskandaloa montatu da, injustu ere, arrazakeriaren biktima egin dutelako partidu batean, ezta? Bale, baina hemen arrazakeria dago oso edatua, eta baditu ezaugarri batzuk, eta hori aztertu beharko genuke, zeintzu diren sustraiak, ezta? Arrazakeria zabaldu horren sustraiak. Galdera, hau nongoa zen marokiarra, karo. Zergatik gertatzen da, eta ez kasualidadez, marokiarrak izatea kalean bizi diren horien porcentaia handi bat. Eta besteak behar bada algeriarrak dira. Ze harreman mota daukate gero botereek herrialde horietako boterekin. Hau da, Maroko da hain justu estatu espainiarrak privilegiozko laguntzat hartu duen estatu bat, eta estatua da benetan negargarria, Marokoko monarkia hori erdiarokoa da monarkia religiosoa eta zibila, eta egundoko abandonoan dauka populazioan, da beraz, ondorioz, noski milaka etorkin provokatzen ditu, eta ailegatzen dira ona. Baina ona ailegatzen diren marokiarrak noski ez dira Marokoko erregearen mailakoak. Dira pobreak, arazo larria dituzte, kalean bizi dira, eta bar, beraz, oso txarto hartuak dira. Hor dago arrazakeria kolektiboaren sustraian ikuste dut. Kasualidadea, Algeria da beste kasu antzeko bat. Ze gertatzen da, Algeriak gaza dauka. Gaza oso preziatua eta estimatua da Espainiar estatuarentzat beraz. Gobernuarekin halako tratu preferente bat dauka, baina gero gauza bera. Hango populazioa erabat bazterturik eta bizi denez, imperialismo praktika aplikatzen delako toki bietan, Marokon da Argelian, Europa eta Estatu Batuen aldetik, orduan, gobernuekin tratu ona daukagu, baina gero ez dugu ikusi nahi, zelako miseria provokatzen duten, danolako etorkin uholdea datozen Bilbora bertara, herrialde batetik eta bestetik, dabe maltratatu egiten ditugu, ezta? Edozein aitzaki ipini eta kaleratu kasu honetan bezala, edota hemen bizi direla ere, obligazioa, boteren obligazioa da, datorren jenteari begiratu gabe nondi datorren, eskaintzea aukerak hemen bizitzeko, zer zergatik datoz, zer zergatik dira errefusiatuak edo etorkinak, ez da, orduan, gutxienez ofizio bat irakatzi, lanerako aukera bat zabaldu, eta gero bizitzeko aukera minimo bat, etxe bizitza edo toki bat eskaini. Hori izan beharko litzateke nik uste jarrera, eta ez, hemen ikusten den bezala, izan ibili, eta aukera dagoenen harrapatu eta espulsatu. Nik uste hor fondoan arrazakiaren arrazoi sakonak azter daitezkela, eta horiek noski behin aztertuta zuzendu inberdira.
Bai, ez, gainera olako neurriak hartzen dira, ez, askotan segurtasunaren izenean edo kontua da, ez, noren segurtasuna, ez, da injustu, segurtasunaz galdetu diegu Bilboko hautagaiei, entzun dezagun zer iritzi duten. Segurtasuna da gure lehentasuna. Eta hau ez da esandako esaldi polit bat. Hau da geure konpromisoa. Eta horrezetarako begiratu behar dugu zer egin dugu orain arte. Bilboko kaleetan ipini dugu 250 polizia gehiago. Gero, indarrez egindako lapurketetan bitik bat atxilotu egiten dugu. Zaiatu gara epaimaiekin harremanetan jartzea epaiketa arinak lortzeko, eta egiten ari dira momentu honetan. Geure asmoa da delinkuenten kontra joatea, geure asmoa da delitugileak detenitea, eta azkenean jakin behar da detenitu ondoren kondenatuta izango direla, zigortuta izango direla. Azken asteetan entzun dugu Aburto jaunari erabiltzen adierazpen batzuk palo al delinkuente. Aburto jauna jartzen duela fokoa justizian, eta justizia ez da udalaren kompetentzia. Orduan guk uste dugu lan egin behar dela, polizia eredu hori, eredu hurbilagoa landu behar dela, eta ezin dugu ahaztu udal poliziarekin gatazka potentea eduki dugula azken hilabetetan, eta guk uste dugu horretan lan egin behar dela. Eta oso garrantzitsua ere, hirietan violentziak edo konbibentzia arazoak sortzen direneak, desberdintasunak igotzen direlako da. Orduan hor astartu behar da zergatik gauden egoera horretan. Gauza asko segurtasunare badirela, ez? Osea, etxe bizitza izatea, osasuna izatea, hori ere segurtasuna badira. Batzutan oso modu ertzian aztertzen dugu segurtasuna zer den, esango nuke. Segurtasuna ere egiten dute esaterako kaleetan lokalak irekita egotea, hirigintza eredua ere segurtasunari mesede egin aldio, izatea tokiak zabalak, ez etxeko moduan, jendea, ez, ondo goteko moduan, gizarte kohesionatu bat izateak horrek ere segurtasuna ematen dugu. Eta nik uste dut hor kontuan izan behar dugu 2018an Bilboko udalan adostu egin zen segurtasuneko paktua. Eta horren aipatzen ari naizen guzti horiek bertan ere bazeuden. Ez dira behar bezala garatu, eta kontu zibil behar gara segurtasunarekin egiten dugun jokaera. Ez modu pedagogikoan jardun behar dugu, beti epe luzerako proiektuak eginda, eta ezin dugu herritarrok beldurtu. Datuen arabera, Bilbo hiri segurua da. Baina beste kontu bat da segurtasun sentsazioa, edo pertsepzioa. Hori subjektiboa da, eta badakit bilbotar askorentzat arazo bat dela, haien kezka nagusia dela. Eta sozialistok beti defendatu dugu gertuko poliziaren eredua. Auzoetan dabilena, pertsonak ezagutzen dena, erreferentea izatea auzoetan. Azkenean, haien presentzia bermatzen badugu, jendea seguroagoa sentituko da, ez? Eta hori izango da beti gure eredua. Eta udal polizia zutabe nagusia da, hori lortzeko. Tira, segurtasunaren bueltako adiera ezberdinak entzun ditugu, ez? Agian asko eta asko poliziarekin lotutakoak gehienak, justu ez, Bilbo zuek ondo ezagutzen duzu, ez dakit seguru sentitzen zareten kaletik zoaztenean. Nik uste dut batzutan alarma soziala sortzen dela, hori alde batetik. Gero, beste aldetik, batzutan jotzen dugu ondorioei buruz hitz egitera edo ondorioak konpontzera, eta ez ditugu edukiak benetan behar den garrantzia emoten. Nik uste dut hori aipatu dela, zenbat gauza hobetu beharko dira pertsonak
lapurtu ez nago aitzakia moduan botatzen, baina esaten dudana da, nik uste guztion egoera duina izango balitz, ez litzateke egongo hainbeste kasu, ez? Eta gero, bai aipatu dira, hori, seguritate paktua, hori 2018an sinatutakoa, eta hortik datozen foroak edo tailerrak, ez? Auzoetan ospatzen direnak. Batzuk, nik uste dut, sortutako helburuarekin bat joaten direnak, iralan uste dut nahiko positibotzat hartzen dutela tailerrak, eta batez ere jendearen parte hartzea bermatzen delako, adibidez, hanpa, baztertuta dauzen jendearekin lan egiten duten agenteak hor daude, baina bai dauz beste lekuetan non ez dauz hain pozik, parte hartzaile hori mugatu izan delako, eta orduan azkenean bihurtu direla, poliziarekin olako solasaldi bat, non zerrenda bat errepasatzen duten, ez? Egon dira ez dakizen bat kasu, eta nik uste dut, hori, iralako tailerrak adibide moduan hartzen, ez? Jarraitzea, hori, elkar bizitzaren helburuarekin lan egiten, ez? Nik uste dut hori dela garrantzitsuena. Eta polizia bai askotan aipatzen da, nik uste dut polizia berez ez duela bermatuko seguritatea. Gainera nik uste dut herri honetan batzutan elkartzen dugu polizia beste jarrera batzuekin, eta batzutan ikusten ditugunean kalean daudela, behintzat azken bola honetan ikusi ditudanean izan dela, gazte bat hartzen, ez dakizen bat pertsonen artean, nik uste dut beraien jarrera aldatu beharko dela, eta horretarako pedagogia falta botatzen dut, hainbat arlotan, bai emakume baldin badauz eraso baten ostean zenolako jarrera daukaten berarekin, ikusten dut hor pedagogia falta bat dela, bai ikusten dut polizia eredu aldatu beharko dela, hori alde batetik, baina ikusten dudana da, hortik abiatu beharrean, orain gauza aztertzen eta mahai gainean ipini genuen behin, nola udal polizia, ze justu aipatu du nik uste dut Norak izan dela, armatua joango dela, edo behintzat asmoa hori dela, ez? Armatua eta joateko. Orduan nik uste dut kontraesan bat dela, ez? Bilatzea polizia hurbila eta era berean armatuta egotea eskatzea. Ez dakit nik hori izango dela, ez dakit, bidea. Eta nik uste dut hori, seguritatea hitz egiten dugunean, jendearen parteatzea eta iritzia entzuna izan beharko dela. Egia da, baina ez da baire alderdi batzuk nun gai honekin ez, beti erabilpen handia egin dutenak, eta ez dakit nik ez, herritarrengan zer nolako harrera duen alako diskurtsoak. Bai, diskurso batzuk kezkagarriak entzun ditut hemen, ez da aurkezten direnen artean Bilboko alkatetzara, eta agian kezkagarriena alkatearena bera izan da, ez da, entzuten nuen, da apuntatu egin dut hemen, segurtasuna zerekin lotzen duen, eta lehenengo esan du polizia gehiago. Gero bigarren aipatu ditu lapurretak. Gero epaiketa harinak eta delitu gileak. Eta laugarrena zigor penala. Claro, seguritatea esklusiboki horrekin lotzen badugu, benetan ari gara, estatu batuetako Donald Trumpen estiloko ideologia bat elikatzen, ez da? Ordan, norantza eraman nahi dute Bilbo, ez da? Alkate honek gainera, esaten dutenez, perspektiba oso ona ditu, eta berriro ere alkate izateko aukera guztia ditu, eta iaia gehiengo absolutua. Horrek eskatzen hau. Ze horrek esan nahi du, mezu hori hain ultrakonservadorea eta hain poliziala eta hain zigorra edatzearena, ez da? Gero privilegiatu batzu bermatzeko eta konexio bat, lotura bat eta komunio bat egiten duela Bilboko hainbat herritarrekin. Da gero botuak lortzen ditu hortik. Ordan, klaro, oso kezkagarria da. Zeren biztan da, polizia behar da, noski. Ebitatu behar da lapurretak eta batez ere jentea lapurtua izatea herriko jente zea. Batez ere, eta horredakarren arriskua, kasuren batean egia da, gauzak dire moduan hildakoren bat ere gertatu zen, ez da? Halako lapurreta saio batean, noski hori ebitatu behar da, bai. Baina seguridadea esklusiboki horretan oinarritu behar dugu, eta polizia gehiago, zigor gehiago, eta espulsioa lehen ikusi dugun bezala, ez. Hori argi izan da, ez. Zein da seguritatearen
oinarria, nolabait esan, sustratoa, ez da? Sustrato izan behar da hiri orekatu bat. Esan nahi du jentea ezin duzu baztertu, bazterkerian utzi eta gainera zigortu, eta makilak eman. Nire ekartzen zian apur bat, gogora diskurso horrek ekartzen dit, ume garaian egiten genuen joko bat, ez dana ginen edo poliziak edo lapurrak. Ez duzu gogoratzen poliziak eta lapurrak. Eta dana ginen bateko eta besteko, da bila ziren berdin gaiztoak. Ordan, klaro, Bilbo ez da hori, nik irudi hori, Aburtok eman duen irudia ez dut ikusten Bilbon. Bilbon beste gauza asko gaude, ez da? Poliziak eta lapurra baina aparte, ez da? Orduan oso, en fin, kezkagarria da diskurso hori. Bestela oinarritu behar da, beste hautagai batzuk EH Bildukoak adibidez esan du, ez da? Zertan oinarritu behar da segurtasuna? Hombre, Bilbon bizigaren guztiok, bardin da ze kolore euki edo nongoak izan, baina eukitzea osasun sistema bat, zaintza bat, eta bizitzeko leku bat, bizileku oinarrizko bat, eta hori ondo bizitzeko baldintzak. Hori da, seguridadearen oinarria nik uste dut, ez da? Beti egongo da sororen bat gero, ez dakit, motibo A edo B dela, eraso egiten duena, eta kasu horietan polizia erabili beharko da. Gero ze polizia mota. Hor, nik uste seguridadea benetan begirada estrategiko bat ematen badugu hortik abiatu behar dela. Ni harritu egin nau, enuen uste Aburto hain ultra atzera salea zenik, ez da, alako ideiakin, nik hori republikano estatu batuarrak eta alakoak ikusten ditut perspektiba horretan, kezkatu egin nau, bai, benetan. Nik ez dakit nork aipatu duen, ez? Izan zen gerran navajero, ez? Azkunarekin gertatu zana. Bai, baina esaten duana da, hori ja probatuta dago eta esen esertarako ari. Guazen beste ikuspuntu batetik jorratzea gai hau. Osa, dinot, ze probatu egin zan, ez? Osa, dinot, egon zen kanpaina bat, egon zen, nigo gogoratzen dut, hori, gerran navajero, ez zen beraien leloa. Eta esen funtzionatu, guazen beste ikuspuntu batetik gai hau lantzea. Eta gainera, lehen komentatu dugunarekin, batzutan, hori, igual, Bilboko jaietan gertatu zana, ez? Hainbat atzerritar gaztetxoa gainera, nik uste dut atzuri harrerarekin lotuta zeukatenak, zeukaten helburu hori edalontziak bilatzea, ez? Eta batzea. Eta momentu batean, polizia hartu zituzten eta sartu zituzten eusko trenen zeran. Eta hori izan zen berria eta izan zen ez dakize. Lehenengo eta behin zenolako aurre iritziak dauden, ez? Eta horren kontra bebai nik uste dut egin behar den lana. Eta gero beste aldetik, esaten dutenean en plan, hori, alarma soziala eta ez dakizer eta sortzen denean, nola hartzen dituzu gaztetxoak? Beste estatutik edo beste lekutik etorritakoak eukitzen dituzu olako aterpetxetan 18 urte bete arte eta gero uzten dituzu kalean formakuntzari gabe, lanik gabe, bizitza gabe, eskubiderik gabe esango nuke ni neu. Zein da beraien formula magikoa haiek aurrera eramateko beraien bizitzarekin? Ezken nik gero, arraro egiten zait jendea harritzea, ez? Eta zatea, eske behitu, nola behitu? Eske ditugu gauzak benetan ondo egiten. Nik uste dut, oinarriko gauzak benetan ondo egingo bagenu, ez litzateke olako gauzak egiten. Eta ez dut aitzakitzat hartzen, ipintzen. Baina benetan ikusten dudana da batzutan ondorioaz hitz egiten dugun edo saiatzen gara erantzun bat emoten eta oinarrietaz ahazten egiten dugu. Hau ez dauka zer ikusirik bata bestearekin. Eta nik uste dut lotura zuzena dela. Eta benetan, nik uste dut gai hau, ez dela konponduko poliziarekin ez, eta polizia urbila izan. Nik uste dut, edukinaz hitz egin barro dugula, gai honi buelta emateko.
Ez, egia da aipatzen direla, polizia gehiago, baina ez baiatu gabe, ez da, segurtasunaren bueltan zer uste dugun, dela segurtasuna, ez da ere, polizianako eredua. Esaten zuen Aburtok, azken urtean, oker ez badiot ulertu, 250 bat polizia gehiago, eta asmoa dela gehiago izatea, ez da, pentsatu gabe zertarako. Baina historikoki hemen, Euskal Herri honetan, polizia persona ratioa beti izan da oso altua. Nik ez dakit orain begiratu beharko genuke berriro, baina nik uste dut jarraitzen duela oso altua izaten. Nik ez dakit zenbat polizia talde dauzkagun hemen. Publikoa, gero pribatua datoz, aparte, ez da? Esan dut, biztan da, Alaitzek ondo esan du, formula batzuia frogatutzat eman daiteke, ez dutela funtzionatzen, bere horretan, ez dute funtzionatzen, egizu beste saio bat, ez da erreza, hori hola da, egia da, faktore batzuk ez daude gure esku. Osea, Sánchezen gobernu progresista ditu horrek, ze tratu mota egiten duen Marokorekin, bide batez esan da, Sahara salduz, ez da? Hor tamales guk ez daukagu ahalmenik, ez da? Kanpo politika antolatzeko estatu propioa beharko genuke, hori da beste froga, nola behar dugu, baina beharko genuke horretarako. Eta noski, Europar Batasunak beharko luke, aspalditik nik entzun diot esaten, jatorrizko herrietan garapen propioa elikatu eta amaitu behingoz neoimperialismo politika daramana Afrikan, ez da? Interesak bultzatzen dute hori gazaren arabera edo lehen gaien arabera tratatzeko monarkia feudal horiekin. Hori utzi eta garatu herrialde horiek lagundu garatzen, ez da? Halako politikak hau ez daude gure esku, beraz ez da erresa, egia da, Bilbo baten ez da erresa gaia konpontzea. Baina, demontre, beti ez gara ibiliko lehengoan jarraitu eta polizia gehiago sartu. Nik uste horrek frogatu dela ez duela balio, ez da? Navajeroena. Azkunaren, begira zelako paralelismoa Azkuna eta Aburto. Nik uste zaiola komeni Aburtori Azkunaren fama eskuratzea. Ze arlo horretan benetan oso erreakzionarioa zen Azkuna, ez da? Baina ari da puntuak egiten apur bat irudi hori emateko, ez dakit. Aipatzen zenuen ere ez, kontua dela norantza edo zein, norantzan jarri gura den Bilbo bera, ez tarteka agian Euskal Herria Bildutik aipatzen zen ere gaiak baduela ez derikusia hirigintzarekin esaterako, ez? Eta hain zuzen hiri eredua ere galdetu diegu hautagaiei, ez? Ea zer nolako Bilbo edo zein norantzatan jarri gura duten? Ez gaude bat ere ados udala Bilboko udaletxeak bultzatzen duen partaidetza ereduarekin, eta hemen nik labur bilduz edo esan aldugu bi eredua daudela. Partaidetza eredu bat non jendeari entzuten zaio, baina gero udalak erabakitzen du bere kabuz egin, eta gero gure aldetik edo guk defendatzen dugu partaidetza eredua, hau da. Herritarrekin elkartu, herritarrei entzun, baina beraiek adostatzen dituzten irtenbideak edo neurriak praktikan jartzea. Eta guk eredu horren alde lan egiten dugu. Eta nire metodologia arlotik edo partaidetza metodologia arlotik asko gustatzen zaidat eredua da asanblada irekien eredua. Pasaden edo azken udal batzarrean lortu genuen aldaketa klimatikoaren asanblada irekia bultzatzea. Azkenean zer da asanblada ireki bat? Elkartzen dira 20 edo 25 pertsona profil desberdinetakoak, hor talde dinamizatzaile batekin lan egiten dute, eztabaidatzen dute gai bati buruz, adosten dituzte zeintzuk izan behar diren, martxan jarri behar diren neurriak edo zein izan behar den rumboa edo jarraitu behar den bidea, eta gero oso garrantzitsua neurri horiek martxan jarri behar dira eta aplikatu egin behar dira. Azkenean hori da gobernantza eredu kolaboratiboa eraikitzea. Noski posiblea dela, hori esaten dugu beti, ez? Edozein herrietan ez posiblea dena, Bilbon ere posiblea dela, ez? Behar bada neurriak hartu beharko datik, eta gainera beste hainbat hirietako ereduak baditugu, ez? Egia da ez dela gobernu honen ezaugarria parte hartzea. Esango genuke herritarren, herritar elkarteen, eragile sozialetan
eta ekonomikoei bizkarra ematen diola behin eta berriro. Eta askotan udaletxeari begiratzen badiogu, pentsatzen dugu zenolako gauzak, egiteko kapazak izango ginateke aipatutako guzti hoiekin zubiak eraikiko bagenituen eta ez etengabe eraikitzen diren harresiak. Guretzat hori lehentasun bada. Niretzako hiru lehentasunak argi dauz, alde batetik pertsonak, eta nik pertsonak aipatzen ditudanean beti dira pertsona guztiak, hori importantea da kontutan hartzea. Gero beste alde batetik Bilboko auzoak, ni beti dinot Bilbo puzzle bat bezala dala eta puzzlearen pieza guztiak importanteak dira, garrantzitsuak dira, eta pieza guztiak egon behar dira ondo. Horregatik, lortu behar dugu oreka bat auzo guztien artean. Horitxe nutzako da lehentasun itzela. Bilbo beste lidergo bat behar du. Erronkak, eta hainbat aipatu ditugu, desberdinak dira. Eta horregatik, erantzunak ezberdinak izan behar dira, ez? Eta auzoetan nagoenean, auzokideekin hitz egiten dudanean, beti eskatzen digute empatia gehiago, ez? Gero, beti eskatzen digute udal empatikoa, entzuten dena, eta erantzuten dena. Eta alkatea izango naizenean, hala egingo dut. Bilbotarrei entzungo diet eta erantzungo diet urtero. Zer ekintzak egin ditugun, argien berri emango diet, eta zergatik ezin dugu beste proiektu batzuk egin ere azalduko dizkiet. Eta hori da eskatzen duten gauza bat eta importantea iruditzen zaidana, ez? Empatia eta erantzunak. Parte hartzeaz bere horretan aritu dira hautagaiak, ez dakit baden adierazpenik aritu zaituenik, edo ez? Bai, erabat harrituta nago, azken hau entzun da, ez da, PSOE-ren ordezkaria, benetan harrigarria zergatik. Nunbait batzuren konzeptuan hauteskundeak egitea da ipuin fantastikoak kontatzeko aukera. Zergatik dio da hau, begira zer esan duen, ez da? Esan du, beste lidergo bat behar dugu Bilbon. Nok eta PSOEk. Begira, hemen jende guztiak daki, hauteskunde kanpaina gora bera, PSOEk aurretik pentsatuta daukala mantentzea PNV-rekiko lotura. Horda, jende guztia daki hori, PNV-PSOE izango dela aliantza taktikoa ondoren. Eta horrek bereziki lasaitzen du PSOE. Ez da, hori da. Ordan, esatea, beste lidergo bat behar da, baina ia zure alderdiak erabakita dauka, PSOE-rekin, PNV-rekin akordio egitea, bada ipuin bat. Eta gero esaten du alkatea izango nahi zenean. Inork ez du sinisten PSOE-ko ordezkaria alkatea izan daitekenik Bilbon. Ordan, zehari da kontatzen. Hauteskundea zer dira, ipuin fantastikoa kontatzeko momentu bat? Nik uste, hain justu, entzun dudanean, aburto, sensazioa neukan hemen iruzur bat egiten zaigula herritarroi eta hauteskundei beraiei. Aurkezten dira, bi indar diferente bezala, PNV eta PSOE, bakoitza bere fabula kontatzen ditu, baina dano dakigu, erabakita daukatela aliantza hori mantentzea, PNV eta PSOE-rena, eta leku batzutan esan dute gainera, da ez bakarrik Bilbon. Donostian gauza bera, da horrela alternatiba izan daiteken EH Bildu baztertu nahi dute, eta abar. Orduan, hemen badago demokraziaren degradazio bat importantea, eta alderdi hauek, lantzen ari dira degradazio hori. Nik uste dut hori salatu egin behar dela. Ez da, gainera ez azken egun hauetan asko hitzein izan dugula mai honetan, ez, zer nolako diskurtsoak, ez, erabiltzen diren kanpainan zartaro errealitatean nora doan, ez, eta da justu aipatzen duzunarekin lotuta, ez, azken inkestak edo ez eite fokusenak agertu zaizkigut, hor bai agertzen zen, ez, aukerarik edo bazegoela Bilbon bertan, ez, lehenbiziko indarra EAJ izateko, baina agian Euskal Herria Bildu PSren aurretik ere geratu zitekela. Nik, zuko orain aipatu duzunaren arira, nik politikak ikasi ditut,
eta badakit zer den inkesta bat, eta zertarako egiten den, nik uste dut helburuak argi eta garbi dinot ikusi aldirela, edo susmatu alditugula, eta orduan nik normalean ez dut kasurik egiten, ze normalean inkestak horretarako egiten dira, manipulatzeko eta jendearen botoa manipulatzeko, gainera egunean bertan egiten direnak are gehiago esango nuke nik, Osea, ze joaten dira eguerdian esan ez, beitu, horrela da, eta jendea orduan beldurtzen da, eta joaten da boskatzera, igual ez zeukan oso argi nori, edo ez zeukan oso argi joateala ez, eta horrek bultzatzen du jendea, joatea. Eta bestea gaiarekin lotuta dagoena, nik uste dut guztiz ados aburtuarekin esandakoarekin. Osea, pertsonak erdigunean egon beharko dira, bai hitz egiten dugunean arlo guztietan, bai azpirikulturak egiterakoan, etxebizitza gaia lantzerakoan, beste aldetik auzoak bebai izan beharko direla autonomoak, zen ikuste dut hori pandemian argi gelditu zen, hori kilometro bateko esparruan geundenean, auzo batzuk ez zituzten ez komertzio propiorik, ez zerbitzuak, ez azpiegiturak, ez ezer. Orduan hori ikusten dut oso garrantzitsua dela, baina nire susmoa da, jarrituko duela gauza bera egiten, eta zer da gaur egungo hiri eredua ematen du dagoela eginda kanpotarrentzat. Osea, ematen du Bilbo bihurtzen ari dela postal bat, Osea, kanpotarrak supereroso sentitzeko hemen, eta hemen hiritarrok pairatzeko kanpotarren ez dakit ekartzen dituzten gauzak, turistifikazioa, alokairuen prezioen igoera, hainbat kontu, galtzen ari gara gure identitate propioa. Nik uste dut egin beharko dela, justo, alkateak esan duena, hori, pertsonak erdigunean jarri, auzoak autonomoak izan beharko dira, eta horretarako bultzatu behar da komertzio lokala, azpiegitura, zerbitzuak auzoan bertan egiten direna, aisialdia eta kultura bertan osatutakoa, azkenean horrela referenteak lortzen dira, eta jendea eta gazteria, ez dakit, modu osasunean eta naturaltasunez geldituko dira auzoan, etxe bizitza gauza bera, presoak murriztu egin beharko dira, alokairuen preso murriztu beharko dira, eta horrela gazteria geldituko da bere auzoetan, eta hor elkar bizitza indartzen da, eta horrekin batera seguritatea lortzen da. Zezu zure auzoa zaintzen duzu, bai ala bai, naiz eta makarra izan, ni arangoitikoa naiz, baina auzokoak ginen. Eta nik uste dut hori da indartu beharko dela, guztio sentitzea parte, auzoko parte bat, eta horrela auzoa zainduko dugu, eta ez egiten ari dena da, proiektuak edo kulturalak egitea Bilbo zentroan, non Arangoitiko jendea ez da joango, igual Otzarkagoako jendea ez da joango, Zorrotzako jendea ez da joango. Ez gauz ohituta Bilbora joateko ikustera Olentzero eta Mari Domingi, edo egiten da auzoan edo ez goaz ikustera. Eta zaindu behar dugu gazteri hori eta umeak, eta daukagu eskubide bera kultura eukitzeko eta izealde ez konsumista bat eukitzeko. Eta gero esan dutena hori parte hartzea bultzatu behar dela guztiz ados. Nik uste dut badaudela tresna, badauz proiektu batzu partizipatiboak esaten dutela direla eta ez direla, ze jendearen iritziak gero ez dauz sartuta proiektu finalean, eta horrek egiten duena da jendearen parteretza murriztea. Zertarako joango naiz proiektu honen hori, ez dakit, antolakuntza laguntzera, gero ez badute eukiko nire iretzia kontutan hartzen ez. Nik uste dut barrutietan, guk apostu egiten dugu Bilbo era deszentralitatu batean antolatzea, ez dugu sinesten gaur egungo barrutietan, ze egin dute, orokorrean munduan egiten duguna ez, hemendik ona da ez dakiz zer, hemendik ona mugak jartzen ditugu era ez natural batean, baina horrela kokatutan, nik uste dut barrutietan dauzen plenoan akordioak izan beharko dira benetan bermatzekoak, eta ez heltzea udala etxera eta bertan bera ukitzea, parekidetasuna nik uste dut bermatu egin beharko dela, eta hori legez egin beharko zen, eta leku batzuetan ez da gertatzen, eta nik uste dut bai, eragile ezberdinak eta ez bakarrik partiduak boskatzeko eskubidea eduki beharko dutela. Foroetan gauza bera, agente ezberdinen parte hartzea benetan bermatu behar da. Eta oso positiboa hartu dut norak esan duena, ez? Esan behar da, ezetza esaten denean bebai, nik uste dut esan behar da, zergatik esaten dizugu ados. Esan nahi dut, gu askotan emendakinak edo ideiak botatzen ditugu, hainbat proiektuetan,
aurrera, diruarekin, presupuestoekin, bai, horrekin, edo PGO-un, eta esaten digute ezetz, baina ematen dute, sartzen ditugu 37 ideia, eta ezetza da berdina. Mesedez, azaldu zergatik ezin dela egin. Azaldu zergatik niri ideia ez daukala zentzurik zuen proiektuetan. Nik uste dut hori azpimarratuko nuke. Ze da lehenengo aldia entzuten dudana, en plan rollo, eta ezetza esaten, ezin badugu egin, esan zergatik ezin duzuela egin, porque agian zentzua dauka, ez? Zu batzutan ematen duzu proiektu bat, pleno batera, eta teknikariek esaten dizute, behitu, eske horrela eta horrela ezin da. Onartuko nuke eta esango nuke, bueno, baina ideia gustatzen zaizue, guazen bestera batean egitera. Eta ez esatea, behitu, ez. Ematen du, gurasoek batzutan esaten dutelako, esaten dutena, porque yo lo digo. Eta horrek ez du balio, nik uste dut ez duela balio sistema demokratiko batean. Claro, azken finean begiratu, ez da, Alaitzek esaten egiten duen azterketatik ondorio batera llegatzen gara, ze Alaitzek esan du, bueno, ni bat nator aburtok esan duen guztiarekin. Claro, baina gehitu behar dena da, justu da egiten duenaren kontrakoa. Hori da arazoa, eta bera da alkate, eta bera izango da berriro alkate. Orduan, galdera itzultzen da hauteskundetara, bueno, zertarako dira hauteskundeak sistema honetan. Hori da kontu, ez da, PSOEkoak, esan dezake lasai, alkatea izango nahi izenean, bai estatuz, baina guztio dakigu ez dela alkate izango. Esan nahi dut, zertara, gero, abortok esaten badu, persona zentroan, pero soaz Bilbo ikustera, eta zentroan zer dago, Iberdrola dago zentroan. Maxidorre bat eta egundoko boterea dauka Iberdrolak. Eta hori, egunerokotasunean ikusten duzu. El Correo dago zentroan, el Correo Español, egundoko eragina dauka hauteskundea baino gehiago. Bera markatzen ditu hauteskundeak eta hildoak, ez da, hain zuzen ere aburturi askota markatzen dio ikusi dugu. Nola jokatu behar duen. Polizia gehiago hori dana, badakigu nondi datorren, ez da. BBVA, Petronor. Oie persona dira, ez dira personak, oie korporazioa dira. Oiek agintzen dute Bilbon. Orduan, hemen dago inkoherentzia absoluto bat. Jenteak izin dugu sinistu esaten dutena, ze badakigu ez dutela betetzen gero, ez da? Auzoak, auzoetan, azterketa bat egin genuen hemen, eta atera zen, auzo desberdinetan bizitza itxaropena oso diferentea dela Bilbon, gaur egun. Orduan, ze kontatzen didazu auzoi buruz? Osea, zentroan jente askoz gehiago bizira, Otzarkoagan edo Bilbin baino, hori, edo Zazpikaletan baino. Hori dira datu konkreta, zergatik? Bizi baldintzak, osasun zerbitzuak, elikadura, diru maila, errentak, dana diferentea dalako, ordan ze demontre ari zara kontatzen, ez da? Zeintzu dira, benetako arazoak, benetako jokabidea alkateak daramana, PSOEren laguntzarekin, eta gero ze kontatzen dute hauteskundeetan. Hemen dibortzio hori ezin dugu ontzat eman. Ezin ditugu proposamena seriotan debatitu, gero beraien praktika realitatean guztiz antagonikoa denean. Hori da salatu behar duguna, nik uste dut, ez da? Guk hemen nik uste dut batzutan planteatu duguna da, hori programetan eramaten dutena, gero ez badute beto, izatea como kontratu bat, ez? Eta, baina, klaro, hori da, azken boladan honetan nik uste dut gaudela hautatzen edo gaudela boskatzen pertsona bati eta ez programa bati. Eta nik uste dut hori da, nik uste dut mai gainean ipina behar dela, programak argi eta garbi hori aurkeztu egin beharko dute, eta horren ostean hori bermatu beharko da. Bai, ala bai. Ezin duzu esan hau egingo duzula eta gero ez egitea. Nik uste dut horregatik titularrean besterik gelditzen direla. Esaten baldin badute gauza konkretu bat gero jendea esan aldi hori esan zenuen hau. Baina, ikusi dugu, estatu mailan Lein Mordazarekin gertatu zana, esan zutela, kenduko zutela eta gero gelditzen da hor. Bueno, eta hauteskundetaz ari garen ez nik salaketa bat egin behar dut, ez da? Hauteskunde kanpainaren hasieran, gauzak polito hasi ziren planteatzen debatetan dabar, baina alako batean atera zuten gai esoteriko bat. Eta zen, hasi zen COVID, gero jarraitu zuen Voxek, gero PPek eta gero EAJ. EAJ-ko buruzagiak zen, ze jendea zegoen EH Bilduren zerrendatan. Hori esen debatea, hori da gauza esoteriko bat. Eta hain esoterikoa ze legetik kanpo zegoen, ze guztiz legala zen, eta gainera etika bat asmatua, berrasmatua atera zuten, ezta? Etika
ez dakit nondik atera zuten etika hori, ze guztiz etikoa da hori egiten ari zen, ezta? Eta legala. Eta oraindik larriago iritu zait, EAJaren hain justu ere Bilbon favoritoa eta Bizkaian favoritoa den alderdiko presidenteak egin du eraso bat, onartezina erabat beste alderdi bateko buruzagi baten kontra, Oskar Matuteren kontra. Eta bota ditu sareetan dauden fake news batzuk, publikoki mitin batean esanez Oskar Matutek esplikazioak eman behar dituela, ez dakit zenbat irabazten duelako, gezurra, eta ez dakit nolako pisua ditulako, gezurra, eta gezurrak erabiliz. Hori erabat onartezina da. Osea, hor, hautez, juntarik balego benetan demokratikoa, berehala kontuak eskatu beharko lizkioken hori Andoni Ortuzarri. Osea, da EAJaren presidentea eta Barakaldoko mitin batean egin du hori, atzo. Hori onartezina da, hori ezin da ontzat eman. Osea, ez du balio. Gero esaten dugu jenteak informazio txarra daukala eta desinformatu egiten dutela. Hori EAJko presidenteak egin dezaketa hemen ez da ezer gertatzen. Oskar Matute, persona ondratu bat, nire ustez, zintzoa, Madrilen bere jokabidea defendatzen du, jokabide politikoa, dalako batean kriston gezurra botatzen dizkiote. Nik edozein alderditako bati egiten bazaio hori salatu egin behar da, eta baina kasu honetan, eta ez kasualidadez, EAJko presidenteak egin du, EH Bilduko buruzagi baten kontra. Hori salatu egin behar da, eta kontuak eskatu behar zaizkio. Gainera egia da ez, besteak esatu egiten garela, eta EAJ beraiak esatzen ez jendeak ez duelako atxikipenik, ez, boskatzera joateko, eta abarrak, ez, baina eta egia da gaur egun gainera esarekin eta abar, hauteskundeen norantzak edo eta edukiak sortu daitezkeen, ez, alako fake newsak eta abarrak gero ez da gehiago izan daitezkeela, eta ez dela kontrolik, ez, beraz ez dago kontrolik, ez da, ez, zer mezu botatzen diren, gero ea aipatutakoak beteko diren aurretik. Zer diren, parkatu, zer diren argitzeagatik hau, zer diren gauzak gaur bertan elkorreok eman dio aukera bat Oskar Matuteri azalpenak emateko, eta eman ditu azalpen guztiak eta salatu egin du dana gezurra dela. Frogatu egin behar izan du gezurra dela. Bueno, zer di Ortuzar jaunak orain? Ulertzen dira zue? Danak ez du balio. Nik uste dut ez duela balio da 4 urtean behin boskatzearena. Nik uste dut beste sistema bat beharko genuke, en plan, umeek egiten duten bezala, evaluazion kontinua, holako zer sortu beharko zala. Zeia esan da, urtean behin gure ahotsa entzuten da, eta gero, hori, isiltzen gaituzte, ez? Gero gainera ez, justu atzo ikusten nuen albistetan, alokairu turistikoen aurkako araudia Europatik gogortzeko eskatu duela Jaurlaritzak, ez? Kasunetan Javier Hurtado uste duela izena, turismo sailburuak, ez? Ikusi genuen agian esaterako Donostian, ez? Lehenbizikoz, ez? Nola problema honek, justifikazioaren problemak ez goia jo duen, eta alkatea, EAJko alkatea zen, ez, esaten zuena, utziko dutela ematen baimenak, ez, etxebizitza turistikoak emateko, eta abarratzo esaterako Bilbotaz ari gara gaur, baina atzo Gasteizez genbiltzan, eta kontrara oraindik goia ez duen ez jo, ez, oraindik ekitaldi handiak, eta gure dituzte egin Gasteizen dirudi, ez, etxebizitzan problematikak estanda ez egin arte, ez ditugula hartzen neurriak, ez, eta Bilbon justu turismoarekin ere badago zer esana. Aurreko asteazkenean, egon zen agerraldi bat Alde Zaharrean, hori salatzen ez, nola turistifikazioa, alokairuen presioen igoera ondorio uki duela, eta berriro ere, izan da gizartea, bilatu duena erantzun bat edo irtenbide bat, eta nola, SOS Alde Zaharra eta Bihotzean auzo elkarteak aurkeztu zuten gida bat, nola auzo komunitateak lortu alduten, erakurri behar dut, apur bat arraroa da, jabetza horizontalaren legea eskuan hartuta, hori eteteko. Osea, zure eraikinean ez baldin badago, okerrez banago, ez baldin badago hori pisu turistikorik eta jarri nahi baldin badute, zuk egin alduzu bilera bat, eta baldin badaukazu 3%-en ados esaten dutela debekatzeko hori pisu turistiko hor jartzea, egiten duzu zertifikatua eta registratu egin alduzu. Eta horrekin, eteten duzu pisu turistikoak zure eraikinen egotea. Eta baldin badago, badaukate beste tresnaren bat, eta da ez dakitzen den, baina lege hartuta bebai igotzeko haiei komunitateko
ezakin nola esaten da, kopurua edo diru kopurua. Baina niri harritzen nauena da, olako proiektuak, benetan, edo gizarteok eramaten dugu aurrera, edo instituzioek ez dutela ezer egiten. Osa, ikusten dugu zenolako impunitatea dagoen gai honekin. Eta nik benetan zoriontzekoa da egotea olako elkarteak daudela olako tresnak sortzen eta jendeari plazaratzen, behintzat auzokideok gure burua zaintzeko, ze badakigu instituzioek ez dutelako ezer egingo. Bai, orain esan duzu Hurtado, Europar Batasunean, ez da, egon dela eskatzen hain justu ere neurria, kontrol neurria. Bueno, hemen eskizofrenia, lehen aipatu dugun eskizofrenia ikaragarria da batez ere hautez garaian. Hurtado propaganda egiten du horrekin, esaten du, behira, nik nahi du kontrola eta horretarako noa Bruselara. Bale, bitartean, badakizu zein den gaur bertan eskaintza berezia egiten dutena Bilbon, etxe bizitza turistikoak egiteko apartamentu blokeak Olabeagan eta Sabino Aranan. Bueno, Olabeagan amaitu nahi dute Noruegarekin, Noruega, badakizu, inguru hori oso importantea Bilbon, tradizioa sustraia daukana, hor tabernatxo bat zegoen, baserri badago, hori dana bota, eta apartamentu turistikoak egiteko bloke 2 egin nahi dituzte. Eta gainera negozio pribatu bezala planteatuta. Hori, eta Sabino Aranan beste horren beste, eta enpresa pribatuak, eta enpresa putreak hor sartuta, eta agentea nahi dute implikatu euren finantza pribatuak sartzeko negozio horretan, eta rentagarritasuna eskainiz dabar. Horda, zertara gaude, edo Bruselan eskatzen dugu fatxada itxura emateko gauza bat, eta hemen justu kontrakoa bultzatzen dugu? Horda, aklara gaitezen, ez da jenteari, agertu behar zaio zein den praktika eta gero zer den propaganda hauteskundetara begira egiten dena. Praktika hau da, ari dira elikatzen negozio pribatu bezala apartamentu turistikoa multiplikatzea Bilbon. Toki Olabeaga bezalako tokia zigortu eta arriskoan dauden tokitan. Olabeagan dauz, Ledesman gauz, nik harritzen nauena da, olako gauzetaz hitz egiten dugunean, pentsatzen dugu, abando, Aldezarra, eski Otsarkoagan ere sortzen ari dira pisu turistikoak. Eta, klaro, zuk bultzatzen baldin badu zuturra ona etortzea eta olako makorro eventuak ona etortzea, jendea negozioa ikusten du. Ikusi beharko dugu ez, herritarrak honen jabetun diren ere, ziurrenik elkartzen garen urrengo aldian ez, emaitzak ere izango ditugula mahai gainean, beraz ezkerrik asko gaur gurekin izatearren, biei. Deialdia, gaur arratsalean 7:00 eliptika plazatik, hori Banku Mundialak aldaketa klimatikoa finantzatzen du. Deialdia eginda eguneko albiste iritsiko diegu jarraian, horixe ezkerrik asko, eta urrengo arte.